Beharbada, ez dugu oso nahiko garbi. Komunitate energetikoa azken batean da tresna bat. Da tresna bat energiakin erlazionatutako ekimen eta proiektu ezberdinak garatu ahal izateko, ez? Importantia da komunitatea martxan jartzie, eta horretarako behar duzu proiektu bat, ez? Ja, zentzu bat eta emongo dutzala komunitateai, eta hortik aurrera, aztertu, ze proiektu gehiago landu leikezen, ez? Eta helburua izen da, kasu honetan Otxandioren trantsizio energetikoen eragitea. Komunitate energetikoa hasi ginen sustatzen, orain dela urtebete gutxi gora behera, eta hiru helburu jarriko zian gure buruai, bata aholkatzie Otxandioko herritarrei, efizientzia energetikoen eta energia berriztagarrien implementazioari dagokionean, norbera bere etxean. Bigarrena energia sorkuntza proiektu garatzie, bai argindarra eta bai berue, eta gero hori aurrerago, kotxe partekatu elektrikoarekin, proiektua. Momentu honetan, gabiz lantzen, lehenengo proiektu, eta hori da autokontsumo partekatu bat. Autokontsumo partekatu bat nahi daben apur bat gehiago izan, ez? Apur bat sare handimendu digital batera evoluzionako leukeen autokontsumo partekatu bat. Instalazio hortatik, konsumiduko dabe, komunitate energetikora apuntetan dien herritarrak. Dimensionau dugu instalazioe, plakak eta bateriak gehituta, eta horrekin helduko ginake gutxi gora behera, kontsumo elektrikoaren 40%, hirurogeia. Errezena da, hemendik abiatzie, teknologia fotovoltaikoa erabilita, autokontsumo partekatu bat egitie, baina seguraski etxietako kontsumo energetikorik handiena ez dago argindarrien, beruan egoten da, kalefazioen nagusiki egoten da kontsumorik handiena. Eta hor bai, eraldaketa bat egin beharra dau, Otxandioren kasuen, gas propanoakin berotzen direlako etxe gehienak, ez? Eta hor, gabiz aztertzen be bai, bero sareak egitie biomasa aprobetxauta, Otxandion, generatuko litzakeen biomasa aprobetxauta, baina horrek proiektu konplexuagoak dira eta beste erritmo baten, garatuko dugu. Nuestra comunidad energética, como el mismo nombre indica, es una comunidad de vecinos, principalmente vecinos, aunque ahí se incluye también el concejo y alguna empresa, y energética, que tiene que ver con la energía, ¿no? Estas comunidades energéticas que se forman para operar de alguna manera en el campo de la energía, normalmente en el autoconsumo, en el autoconsumo compartido, es decir, generar la electricidad de manera compartida y compartirla entre todos, ¿no? Nuestra comunidad energética pretende eso, ¿no? Pretende principalmente generar y compartir la energía que generamos de una manera renovable, ecológica, distribuida, y también, tenemos otros objetivos como el de sensibilización, el de ahorro energético. Nuestro proyecto global incluye 29 instalaciones. Las más grandes están instaladas en el frontón, en la Herriko Etxea y en el concejo, pero luego hay 25 vecinos del pueblo que tienen en sus propias cubiertas placas fotovoltaicas. Se genera entre todos en estas instalaciones y utilizando la red de distribución del pueblo, esa energía se consume en todos los puntos de consumo que están adheridos a la comunidad energética.